Bueno, olatu handiko goi mailako zirkuitoa 6 proba ditu mundu osoan, bakarra Europan eta Euskal Herrian. You know you were college when the shops were all closed down. I thought I'd never meet you, but you found me one more time. I used to dream with another girl and I still love her till this time. She gives me peace and pleasure, but you give me another life. Yes, I got you, baby. Munduko 24 onenak hemen dira, hau gertatzen den lehenengo aldia da gure kostaldean, beraz ikuskizun bakarra eta ederra. 24 surflari horien artean aipatzekoa da 7 euskaldunak direla, beraz horrek esan nahi du euskaldunak bebai maila altua daukatela. Izan ere horren buru daukagu Adurleta Mendia Zaraustarra momentu hontan zirkuito mailan sartu den Europar bakarra da, beraz mailatua gainera gaude ikusten emaitza politak ateratzen ari daudela, beraz bueno, arerio nahiko desenteak dira eta baliteke zagatik ez txapela aurten batxean geratzea. Olatu hau ez da nire eguneroko olatua, nosbait sartu naiz, baina gaurko olatu handiekin holan ez naiz inoiz sartu eta ez dakit nosbait sartu grezen oso arriskutsua delako. Oso hemen dauden jendea prestakuntza handia eman du eta gainera oso teknika ona daukate. Gaur bereziki oso olatu handiak direlako, baina hemen ez hain handiegon arren, 1,30 m, 2 metroekin ja arriskutsua izan daiteke, ziren bukatzen duzunean olatua arroketatik oso gertu bukatzen duzu, eta ez badaukazu forma fisiko ona eta pizka bat itsasoa irakurtzen jakitea, niztu dut sustoren bat eman alduzula, ni sartu naizenean sustotxoren bat eman naiz azkenengo sekzioan, ziren arrokak gertu ikusten dituzu, olatuak datoz, eta bildur izan dezakezu hor, hemen urteren batean ja izan dute Hemen gaur uretan daudezen tabla desente, nik seipeatutakoak dira, eta bueno, hemen dator lehengoko urtetikan hasi ginean lanian, Tubi Bakerrekin, beha izan zen aurreko urteko txapelduna, eta Pukasetxiakin erabakizun, berak Europa mailan nahi zitula euki olatu handitako tablak, eta ni neu aukeratu nindun bere tablak egiteko. Tabla hauek egia esan desente berezi dira, zeratik pentsatuta daude olatu erraldoiak hartzeko, eta volumen aldetik, kurba aldetik, kilen posizioa aldetik, daude pentsatuta egoera hauetan lan egiteko. I don't see no exits, no drivers and no cars. Egon gara komentatzen inoiz baino jende gehiago etorri dira, baita edabideak bebai. Estatu mailan bakarrik 100 edabide akreditatu dira, nazioarte mailan beste hainbat, momentu honetan ez dauka kontrolatuta beste kazetari bat, beste lankide bat daukagulako nazioartekoekin lanean, baina pilo bat izan dira, Frantziatik etorri dira, Inglaterratik, noski Estatu Batuetatik, izan ere zuzenezko konexioak egiten ari dira bai NBC-ak Estatu Batuetatik, bai Brasiletik bebai, Australiatik, Hawaiitik, mundu osotik, beraz, bai,
edabide pilo bat, jendea bebai 12.000 bat pertsona kalkulatzen ditugu hemen itsaslabar honetan. Txapelketa hau nahiko berezia da, besteak beste, nolabait aukeratzen da 4 hilabeteko itxarotepe bat, eta sasoi horretan begiratzen dira, ikertzen dira olatu parteak, eta orduan hautatzen da zein izango den egun onena, aproposena, olatu erraldoiak handiak izateko. Orduan, adituak dire surflari hauek eta teknikariek eta iragarpen horiek ikusten eta lantzen, eta ikusi zuten gaur dudabarik egun hori zela, orduan, behin egun hori aukeratuta, 72 ordu dituzte denak kudeatzeko. Beraz, lokura handia izaten da, denbora horretan surflariak, esan bezala mundu osotik etorri behar direlako, 24 ordu dituzte, tiketak erosteko horregatik, azken momentuko arazoak izaten dira, taulak, surfolak adibidez, bidean geratu dira askok, orduan banatu behar dituzte, eta arazo pilo bat izaten dira, eta hau dena muntatzeko gauza bera. Ordu eskazak ditugu, beraz, dena da ikuskizunaren parte, ezta? Yes, I got you, baby.